grafikoa ikasten nintzen momentuan, proiektu baten zati izan zen, gogoko euskal artista bat edo aukeratu behar genuen, eta kartel tipografiko bat egin, eta, bueno, ez dakit, Mikel Laboa bai da pixka da euskal munduan inspirazioa sortzen digun pertsona bat, ez da, kutxuna, eta bera erabaki nuen egitea. Eta asko kostatu zitzaizun? Egia esan, ez dakit kamaran zenbateraino nabarituko den, baina letraz letra izki dago osatuta irudi osoa, eta egia esan bastante orduko lana izan zen, bai. Eta emaitza zu gustora? Egia esan oso gustora. Asko gustatu zait, asko gustatu da hortikan ere, eta hainbeste ordu sartzea batzutan fruitua gartzen du baita ere. Nahi izan dugu bi material desberdinetan egin, hau igual pixka bat modernagoa edo ez, metakrilato beltzaren gainean. Izkiak igual definituagoak agertzen dira, eta ikus puntuaren arabera edo nondi begiratzen diogunaren arabera, efektu desberdinak egiten ditu ez. Beste da igual klasikoagoa, egurrezkoagoa, errexagoa agian.